Gernikalumoko gune desberdinetako hiri altzariak garbitu eta edertzeari ekingo dio Gernikalumoko udalak lanbide ekimeneken bidez bultzatutako enplegu planaren barne gogoratu udalak kontratutako zazpi langilek burutuko dituztela lan hauek eta horrela aldape eta uarte kale arteko barandak txukundu eta garbitu ditu Gernikalumoko udalak irudietan ikusten duzuen modura ostean, herriko beste gune batzuk atondu eta garbituko ditu Gernika Lumoko udalak, tiloak errenteriako gunea zein lora tegieta. bitartean, egokituko dira gune hauek, hiri altzariak batez ere, eta horrekin batera Lumoko bidea ere Zehatzmehatz garbituko duela esan du Gernika Lumoko udalak, Beko Ibarran ere garbiketalanak burutuko dituela, eta gogoratu, hogeta urtetik berako langabezian zeuden zazpi lagun daudela lan hauetarako prest. Gernika udalak horrela garbitasunarekin batera gazteak ere lagundu nahi dituela esan du lanbide ekimeneken bidez, gogoratu lan hau bultzatzeko udalak jaurlaritzaren enplegua bultzatzeko proiektuko sortzi mila berreundeiruro mabosteuro bideratuko dituela.